Gabon guztioi. Astiroako berba dano kondoa itxuteko zertikaten. Ongi etorri, 2012ko Izar Abesbatzaren Gabon kontzertura beste urtebete gehiago eta itxauten duguz beste hainbat edekien. Gaur, petikulez, abestuko duguz Gabon abestizek, zegoten dozuiena, eta geure abestitxuek bai. Bakizue guaputxuek modernotxuek izena, eta hori abestu badik ezin gara geratu. Espero dugu zuen guztok izatien, abestu gure bat duzuri abestu tranquil. Ezago txutiren neuk, txartotxe mazuri. Eta hasiko gara, sortitxetik ja pasata dauzenez, hasiko gara kontzertuen.
genuen daku Iban Agirre Goikoa, klarinetiaz eta tamborraz daku Etor Lucio, eta txilibitukaz eta flautiaz daku Raquel Fernández.